Ros, Laderok pasatzen utzi, Otarmin iritsi da baloiak kanpora bota duzenean Otarminek. Laderok etzekin asko bat ezainen nuntzegoen. Gertuago zegoela pentsatu du. Hori da. Hori da. Metro asko zeuden oraindik, eta 3 minutu geratzen dira lehen zatia bukatzeko. Minutu txobat izango du. Gehiago, lehenengo zati honek. Aldaketa bat izan da. Gero etenaldi batzuk ere bai. Kalari batzuk min hartuta egon direlako. Estendet, Sansek espalin mau lotzen edo Josu Azkoidirekin Oruen Pardo eta Joseba Bitiarekin barrutik jokatzen oso aukera gutxi sortuko du. Zergatik bestea oso ikusten da nondi datorren jokaldiat, ikusten da baloi luzean nondi datorren, ez? Atzelaria gutza hundia egin behar du hortikan arriskoa sortzeko, ez? Baina barruan jokatzen dutenean, orduan sortuko du arriskoa Sansek. Hor lortu behar da barruan, eta batez ere barruko jokalariak mobilidadea pivoten atzean da. Ladero. Garreka da, Bai. Polinasek moztu du, baloia kanpora, alboko sakea Sansek aterako du. Kalarien oiuak ere hor entzuten ditugu, beko mikroekin. Inigo Kadamuro. Aurrera egin du Kadamurok. Hor, oain barrutik. Ros. Hori previsiblea da. Bai. Hala ere aldaratzea berari iritsi zaio. Naparra jarraitzen du baloiarekin. Kolinas, Arkaitz, bere aurrean Gabarain erdiratzea lortu du, kanpora. Ateko sakea etxekoen alde. Minutu terdi lehen zatia bukatzeko. Behintzat lehenengo zatiko 45. minutua betetzeko. Alboko sakea? Bai, alboko sakea zen. Azkoidiren falta, adierazi du epaileak. Josu Iglesias egindako falta. Zenean lehenengo zatio badijoa. Real Unionek gauza hundirik ez du egin. Falta batetik gola egin du. Eta horrekin bizi da, ez? Beste gauzarik gabe. Eta bizi da Sansek ez duelako asmatzen baloia mobiltzerakoan, da baloia jokatzerakoan arriskoa ez du sortzen, eta horre arazo handia da. Eta horrekin bizi da, beste gauzarik gabe. Askotan gertatzen da, holako partiduak, alengoan Eibarren antzeko partidu bat izan zen, ez? Aukera gutxi, eta bar, eta golik ez, hau falta asmatu dute, bestean entzuten asmatu ez batak eta ez besteak, ez? Eta Real Unionek askozaze partidu hobeak eginda, hemen bertan Mirandes kasu galdu. Badoa Iker Alegre, gaizki atera du Inigo Martinezek falta oso gaizki, Iker Alegreri eman dio zuzenean. Zenean ondo utzi diote. Gabarain iritsi zaio baloia, ezkergaletik Iker Alegre eta Gabarain. Ez iritsiko baloi horretara. Zuzenean kanpora ondoko marratik gainera. Ateko sakea Sanseren alde. Oraintxe beteko da 45. beste minutu bat geratzen zaio lehenengo zati honi. Kadamuro buruz ikutu du. Beitiaren gero iritsi da lehenago, gero Beitiak ikututa kanpora joan da. Albotik aterako du Real Unionek. Miguel Sola, Mejo Kodro, bi entrenatzaileak berriro hor zutik. Gero katerako du alboko sakea. Beitia. Ruben García, baloia goikorentzat. Inigo Martinezek moztu du. Javi Ros, gorputza sartu egin du. Real Unionekoek falta eskatzen ari ziren. Eta falta, baina Sanseren aldeko adierazi du. Eta gero, ez dakit konturatu gabe falta ateratzerakoan atzera egin duenean ikutu zapaldu egin duen, edo mina hor hartu duen. Jarraitu egiten du jokaldiak hor falta pitatzen du, eta orain, baloia kokatu eta ez dakit atzeraka ostikadatxo bat buruan edo nahi gabe noski. Rosek Durani. Inigo Martinezek aterako du eta hortxe maituko da lehenengo zatia. Atzerago jartzeko, begira. Hor, bai, ostikadatxoa nahi gabe noski, buruan. Besterik gabe, atera du Sansek eta bukatu da lehenengo zatia. Momentuz bat eta huts, joku handirik ez dugu ikusi. Real Unionek ez du gauza handirik egin. Sansek ez du asmatu, edarrenak momentuz gola. Golona eta garantzitsua.